orain urte batzuk, Tor, gogoratzen dut, txan magoa baino esala existitzen euskaldunontzako. Bai. Gaurko gazteentzako igual txan mago berria zara? Tor magoa bakarra dago gaur egun? Ez, que ba. Txanen garaian, txirri mirta txiribitonegaz ibiltzen zan, herri, telebista kate gitxia egozan, eta orduan txan izan zan sekulako referentia. Baina, berak apurtu ebalako, euskaraz magia egitearen mundua edo ibilbidea, ezta? Horreri esker, hainbat mago hasi gara, gero bere ibilbidea jarraitzen, baina orain telebista kate askoz begeiago dagoz, YouTube dago, pilo bat gauza dauz, eta mago asko gauz, txaneri esker azken finean. Baina euskaraz ere, eta horretara ninduan asko, urte gutxitan asko, gu gaztegitxoa ginenetik orain arte, igual asko aldatu da panorama. Gero eta gehiago, bai. Ez dakit zenbat egongo garen, baina gero eta gehiago. Adibidez, ni Bilboko elkartean nago, eta bertan 40 bat lagun gauz, gero beste elkarte bat dago Barakaldon be bai, eta beste 40 bat egongo dira. Euskaraz guztiek ez da behiten, guztiak ez dira profesionalak, baina magia gero eta indar gehiago dauka. Orduan, zuk esan duzu, txan magoari eskerra zinala? Ni gazteagotik egiten neban magia, nera ititek erakutsi eustan lehenengo magiatxua, baina gero bai telebistan eta euskeraz erreferente, bera izan zen. Euskal Telebista ikusterakoan, bera agertzen zen, zapaturo, eta hori ikusten neban. Orduan, guazen astiro, guazen hasieratik astera. Bai. Nik ulertu del neike, zelan gazte askok edo gaztetxo askok, ez dakit aktore izateagaz, dantzari izateagaz, aurkezle izateagaz, amestu leikien. Baina zelan demonio okurritzen jako Aitor Bilbaori, mago izan behar dauala. Lehen garai horretan gainera, mago bakarra egoanean Euskal Herrian. Nik esan dutzu moduan, nire aititek gauza pare batek izan kartekaz eta bat, berari esker gauza batzuk ikasi nebazan, eta ikusi nebanean zelako oihartzuna eukan ikuslegoaren gan, eta horre handekosunaren gan zuk egiten dozuna, horreke handitu egiten zaitu, ezta? Eta ardune apurka gehiago jakin nahi zendun, kutsa magiko bat epari guztien olentzerotan, eta gero eta gehiago hasi, eta azkenean ez dakizu nola, baina badaukazu ikuskizu bat egiteko aukera, egiten dozu, eta ja ez dauka atzera bueltaik. Eta horrela hasi zinean orduan, aititeri esker. Txan magoari eta aititeri esker. Aipatu egin behar dabe. Aipatu egin behar dabe, bai. Bera, zan telebiztan agertu, baina egon zan bertan. Eta gogoratzen duzu, ez dakit, gaztetxotatik egiten daroazun trukoren bat, edo ikasi zen du lehenengotariko bat, edo gogoratzen duzu? Lehenengotarikoak orain ez nituzke egin beharko, ze oso txarto gehatuko zian, baina gaztetxotik egiten doan zeuzer bai. Eta gainera zuga zingot, eta arriskutsua da, eta sekulako izango da, ikusiko zu. Jator, baina... ingo. Sola salditxo baten gabiz. Ez, barindozte ja. Gomatxuak enduko txegu karteri jarri horrela eskua mesedez, zeuke gomatxua gordetzeko, oso ondo, eta kendu aldozu ja, relajatu, bai, Jon? Hartuko zuz kartak, eta begiratu kartak normalak diela, ez daukela kontu. Gauza, Jon, nok esan dutxu, nazteko. Ez eman naztu behar? Barindeu, ja egin zu gure dozuna. Ez dakit ondateakoan, baina zuk egin nahi dozuna, bale? Baina baldintza guztietan jakin barko duzu truko egiten, ez da? Zaiatu gara, zuna. Kontua da, oso ondo dauzala, normalak, kalidadekoak, Bai, eskola lana primeran, bai? Venga, dos. Listo, hartuko zu karta bat, ikusiko zu karta, gero karta horretan zure izena jarriko duzu, baina garrantzitsuena da ondo geratzea kameran, gale? Gero jorreko dugu karta, nik ez ikusteko, bai? Hartu gure dozuna. Oso ondo. Hauze. Erakutsi ondo kamerari, nik ez dut ikusi nahi, bai? Nik karta pasako dodaz, eta zu nahi dozunean geldi esango dozu, zeure karta sartzeko, bai? Animo, Jon, esan geldi gure dozunean. Geldi. Hortxe, bota karta. Erto gaten, profesionala, oso ondo. Erto, listo. Parkatu, ez duzu izena jarri. Ez? Bai, ez daukagu boligraforiko. Bai, parkatu, berri hasigo gara, ze batzutan ahaztu zait eta hartuko zu horrela karta, hartu bai. Sinatuen bida, bale? Espadozu sinatzen, estateako, beraz, animo, Jon. Zeure izena edo garabatoen bat, edo zeuzer gure dozuna. Kiap jarri dut, ez dakit ondo ulertzen da, baina... Erto baten. Erakutsi kamerari, ondo ikusteko. Listo? Bai. Jon, kartak pasako doaz, eta barruan sartuko dugu, bale? Zuk geldi esan, ze jausten dien bitartean eskua sartzen badozu jausiko ia, bale? Bale, ados. Geldi! Hortxe, bota karta.
bestela urduriei jarriko da. Naztuko dugu pare bat aldiz horrela mosketak egiten, eta kontua zein da, Jon, zeure karta sinatua dago, zeure kartak tinta dauka, eta tinta izateagatik pisu gehiago dauka, eta pisu gehiago izateagatik niretzako errezagoa da manejatzea. Tontakeria dirudi, eta bada, baina niretzako funtzionatzen dago, bale? Kontua da, etxean dauzenak edo mugikorrean edo tabletean ikusten ari direnak pentsatu aldabe, bai, karta horrek berak ikusi dauz, sinatu indau, nahaztu indauz, baina zeu zer arrario egian lebe, barioz pentsatzeko. Sartuko dugu karta guztiak, kutxaen barroa, baina begiratu aldozu kutxa normala da labe bai. Ez daukala zirrikiturik edo, bai? Ez dauka doble fondorik, askotan izaten da. Oixe, behar da. Bale, ez dauka doble fondorik. Sartuko dugu dana barroen, itxiko dugu ondo, eta kontua zein da, etxean norbait oso tikizmikiz baldin bada, pentsatu aldau, Jonek kartak ikusi dauz, Jonek kartak nahaztu indau, kutxa begiratu dago, baina horrek Bluetooth euki aldau, eta zeu zer arrarua pasatu alda, hori ez pentsatzeko ekarri gomatxua? Bai egia, hemen daukat. Eta jarriko dugu horrela ingurutik, zergatik, horrela daukagula, naiz eta nik kutxa zabaldu nahi, gomatxua daukagu ingurutik. Baina aztailagoa egiteko jarri horrela esku bat, beste eskua gainean, eta hause da, arriskutsuena. Erabiliko dugu. Txap, deporte de riesgo izendatuko dugu, eh? Hause, erabiliko dugu. Benetan? Karta horkitzeko. Eta baita ere, ba ezpada, poltsatxu bat, jausten baldin bada eskua, gero berriro harrapatzeko, bale? Madarikatua. Ze esku erabiltzen duzu idazteko? Hau, ala, azpikoa. Azpikoa. Ba, horrela ondo gauz, bale? Hau, bazte, bat, ez mugitu, bale? Bi, tor. Eta hau ez dugu inbeaz, ez dela elkarrizketa goizegia maituko dugu, bale? Akojonatzen nabil. Lasai. Zer egingo dugu, poltsatxu hau erabiliko dugu. Ikusi alduzu poltsatxuan ez dagoela deus, bai? Papelezkoa, zabaldu bai. Eta arnasa hartu, ze hau ja iserritan dago eta guzti. Sartuko dugu hementxe guztia, eta ikutu aldozu hor dagoela kutsatxua, bai? Zuk arnasa hartu, ze parterik arriskutsuena nik egin behar dut, bale? Eskerrako. Arriskutsua da, baina ia lehenengotan lortzen doan. Eta orain, Jon, hartu horrela labanagaz, eta oso azkar egin behar doana da. Mikrosegundu batean, piperik ere ikusi barik, ze eskua begia baina azkarragoa da, labanak kendu, poltsa ireki eskua sartu, gomatxua kendu, kutsa ireki, kartak atera, zeure karta bilatu, karta guztiak barruan sartu zurea izan ezik, kutsa itxi, gomatxua kanpotik, eta labanarekin, zaska, zeure kartan. Bat, bi, eta hiru. Flipas. Zeu zer nabaritu duzu? Ez. Besoan ekatzen dela? Hori bai, normal izango da. Ba, geldi, Bat, bi, eta hiru. Geldi, Jon. Ze karta guztiak poltsaen barruan, gomatxua kanpotik dagoela kutsaen barruan eta karta hau, ez da edozein karta, hain justu. Atera zuk, eta erakutsi jendiai. Que fuerte. Ba, gaztetatik egiten dut hau, bai. Ai ama, hau niretzako gordeko da. Bai, eta poltsatxua, bai, horrela ez du papelontzea bota behar. Labana bai neuria dela. Ados. Ai ama, zeona. Osea, a ber, baina honetan azteko, guzti honetan azteko, bueno, nire txalorik handiena, ez dut zuten mondo, baina ez dozulako merezi, baina nire txalorik handiena. Honetan hasi zinena, bueno, argi dago, neuk ere pentsatu dudalako oraintxe bertan, zoratuta zagozala. Ba, pixkat. Orain dela urte batzuk, zenbat iritzi, gomendio, zenbat oztopo jaso zendua zan ingurukoetatik, hau egitea lelokeri bat zalakoan. Bueno, hasikera baten, jolas bat zalako, jendeak ondo pasatzen eban eta listo. Baina ja egun baten esan nebanean hau profesionalki hartu nahi nebala, baina jendeak aurpegi arraroak jartzen ebazan, nire karrera egin neban, lanean hasi nintzen, eta ja dana utzi neban, magiagaz bizitzeko, eta hor bai aurpegi arraroak ikusten dituela inguruan, baina, azkenean aurrea indot eta ondo joan izan da. Eta gaur egun, Euskal Herrian dagoen mago profesional bakarrentariko izango zara, horretaz bizi zara? Beste batzuk badauz, baina bai, posik nago horretaz, magiaz bakarrik bizi alizatea. A ber, baina magia existitzen da? Bai, existitzen da. Eta zango txut non, ikuslegoaren buruen. Zuko intxe hortan, labanarekin egin duguna eta hori, zuk magia sentitu duzu. Hor dago magia. Duda barek? Ai ama, zein da, ez dakit, mago bati, gehien amorratzen dutzen, egitea gutxien gustatzen jagon galdera. Zein da normalean, badakit
oztopo asko, iritzi asko, baina lastana, baina zelan biziko zara magia, edo mago izatetik, ez dakiz zer, hori alde batetik, baina bestetik ongo gira galdera batzuk, seguramentean gorroto egiten dozu zanako. Bai, nire senarra edo nire emaztea desagertarazi aldozu aste betez edo horrelako kontuak eta egunero, aguanta behar dira. Baina, azkenean aurpegi polita jarri, irribarrea egin eta listo. Horretan, desagertarazte horren inguruan imaginatzen dut David Copperfieldek ere erru handi bat ere izango dagoela, ezta? Berak desagerrarazten zitualako edo zer gauza, bai. Por cierto, orain ipatu dela David Copperfield, badakizu 2018aren bueltan epailearen aurrera joan behar izan zuela, jarraitu dozu kasu hori? Bai, jarraitu indot, bai. Kontua izan zen, estrenatokian ikuslegoa desagertzen zela, gauero egiten ebala berak, 13 pertsona ziala, eta batek ikuskizun horretan, bastakit belaunean edo kolpe bat hartu ebala buruan, eta juizio batera eraman eban Copperfield, estatu batuak beste mundu bat da, eta orduan Copperfieldek egin behar izan eban azan, epailearen aurrean azaldu, zelan zijoan ilusio osoa, zehatz mehatz... Eta hori zuentzako da, mago batentzat bere trukoak kontatzea, egon daiteken gauzarik txarrena da? Azken finean, sekretuak sekretu izan behar dira, ze bestela magia desagertzen da. Guretzako maguentzako ez, sekretua dakizunean, azten zara pentsatzen hau nola orkestuko nuen, zer egin aldo, zer moldatu, baina ikuslegoak sekretua edo sekreturen bat ikusten dagoenean ja dana zapustu egiten da, tontakeri bat dirudi, eta ez da tontakeria, azkenean ikuslegoak gauza guzti horiek ez ikustea, piloa lana darama, eta gauzak ondo egin behar dira, ondo hitz egin behar da, gainera entretenigarria izan behar da, baina sekretua dakizunean, zapustu egiten da. Magia hori apurtzaten. Galtzen da, bai. Inoiz harrapatu dutzue, trukoren baten zuri? Noiz gauza batzuk gaizki atea dira, baina abantaila bat daukagu, eta da jendeak ez dakiela zehatz mehatz nola amaituko dan gauza, beraz, igual zuk puntu honetan amaitu behar zendun, gauza txarto doa, metik ateako naz eta hause bestea ingo dut, eta igual ez da hain potentea geratuko, baina, gorde eta beste gauza batein. Eta zein da publikorik zailena? Gaztetxoak, helduak dira? Zailena, egia esan, umek abantaiak dituzte eta desabantailak, eta gertatzen dana umiekaz da, ez da bela guzurrek esaten. Orduan, aspertzen baldira, aspertzen dira. Esango dutzue. Esango dutzue, aukaka bat da, naiz eta ez dakit antzoki baten egon. Aspertzen baldin badira, esango dabe. Orduan, zaila da, zentzu horretan. Gainera, eurentzako magia existitzen danez, segun adina ez da, baina existitzen danez, zuk magia egiteaz aparte entretenitu behar duzu. Zezu, benetako magoa bazina eta adibidez egan egiteko gai izango bazina, zuk egan egiten duzu, flipantea, baina 10 segundu eta gero, ja, bale, zu magoa zara, egan egiten duzu, normala, zeu zer gehiago ingozu. Askotan, truko konkretu bat egiteko bidea ere jorratu behar da, eta askotan horra aurkezle edo aktore beharra izaten dozu. Ez da bakarrik finala, ibilbidea entretenigarria izan behar da, zeuse esan behar dutzu, eta bide osoa aprobetxatu behar duzu ikuskizuna egiteko. Baina mago askok ez dozu uste, mago asko larregi enroiatzen direnik ez dozu uste, truko konkretu batera iristeko? Segun eta estiloa, batzuk bai, nik ikusi dodaz karten ikuskizunak ordu erdiko aurkezpen batekin estrenatoki batean, eta horrelakoak ikusi ditut, baina jendeak onartzen dagoen bitartean eta ondo pasatzen dagoen bitartean. Ez dakit, galdera deseroso bat egingo dutzut, baina zelan dakiz mago batek truko gehiago ala gutxiago, zazen nahi dut. Ordaintzen dozunaen arabera edo daukazu zen azpiegituren arabera, zeren arabera dakizu gehiago ala gutxiago? Azken finean magoa autodidakta da eta berak bere kontura ikasi behar da. Magian hainbat esparru dauz, badauz kartekin magiak, gauza Copperfielden antzeko gauza handiak, mentalismo modukoak, hainbat gauza da, eta zuk hartu behar dozu, edo hobetoen moldatzen dana zeure izaerara edo gehien usaten diatzuna, eta ardun hori aurkitzen dozunean, hortik jarraitu, irakurri beste mago batzuk ikusi, beste mago batzuekin hitz egin, eta azkenean da zuk jorratu behar duzun ibilbidea. Batzutan gauzak erosi behar dira, edo eraiki behar dira, edo
eta batzutan dirua behar da, baina ez da azken finean diru kontua. Eta zuen artean be ikasteaz ari zarala, ez dakit Euskal Herrian badagoan magia eskolarik, edo elkarte aipatu duzu, Bilbon badagoela, antza? Ni elkarte baten nago, eta bertan lagunak gara, eta gauza berriak ditugunean komentatzen ditugu, eta batak besteari lagundu, ez dakit segatik ez duzu egiten hau, edo bestea probatu, baita ere kanpoko jendea ekartzen dugu hitzaldiak emoteko, gauzak ikasteko. Orduan, naiz eta magiatik kanpo sekretuak sekretu izan behar dira, magiatik barrura sekretuak konpartitzen dira. Orduen zuen artean ere komentatzen da zuen. Magoen artean ez dago beste esparru edo gremio batzuetan bezala igual kristolango kompetentzia. Zuen artean normalean konplizidadea goten. Azken finean igual ez dakit, zuk asmatzen badozu gauza bat ez dauela inok egiten eta ez dozula inok pez egitea nahi, bardun igual hori ez dozu esango. Edo esango dozu ez guztiz, baina orokorrean giro ona dago. Leku guztietan bezala, giro txarrak dauzen pertsonen artean, pertsona gara eta pertsona bezala. Danala, aipatu dugu David Copperfieldek izan eban epaiketa hori, eta aipatu dugu, ez dakit berari edo beste mago, maila handiko magoren bati edo, inoiz iruzur egitea leporatu izan deutzien magoei. Zuk ere holan ikusten dozu, edo esan edot, ulertzen dozu beste alde hori, iruzur egitea zen. Iruzur egitea, zer da iruzur egitea, engainatzen ari zara. Baina hor da, ez dakit polemika hori zelan daroa. Polemika bat dau, baita ere maguen artean polemika hori daukagula. Konpintzen kontua. Nik ez dut inoiz bez onartuko, adibidez, gu eta biok konpintzauta egotea. Zezuk lehen, uste tiruko bihotza hartu dozula, nik esaten badotxu tiruko bihotza hartzea, niretzako ja magia desagertu egiten da. Orduan, ni hemen serio jartzen daz, ez dauka zentzurik hor, sinatu gabeko paktu moduko bat dago ikuslego eta magoaren artean. Ikusleak dira, eta magoan magoa. Nik euki aldodaz nire ikuskizunean, ez dakit, 54 dantzari laguntzen duztiela magia egiten, baina ikuslegoko bateri zehose galetzen badiot karta bat esateko hori beti izan behar da benetakoa. Bestela, magia galtzen da. Ikuslegoak ikusten baldin bada hori posiblea dela eta mago batzuek egiten dute. Zut esango nortzuk, baina egiten dute. Hori egiten baldin bada edo telebista programa baten edo antzokietan, niretzako hor magia desagertzen da. Zer dun edozein gauza egin alda. Eta gainera, mago txarra zara, ze esfortzuri barik egiten duzu. Magia galdetzen da, gainera. Magia gabe, mago bat ez da ezer. Ez ebez? Argi dago. Dana dela, konpintzerik ezin badozu izan eta benetako jente hartuko badozu, batzutan gainera ikusita, zuk ere hemen labanatara dozu, sua erabiltzen ikusi izan zaitut, benetako jentea da, esan konpintzatu gabeko jentea ez dakizu zelan reakzionatuko dauan, ez dakizu nondik irtengo dan. Beldurri izan zara inoiz, edo gertatu izan jatzu norbait publikotik atara dozu norbait zauritzea edo? Ez zauritzea. Ez jatzu inoiz horrak hori gertatu? Ez, baina azkenean, ikuslegoak desberdinak direnez, ikuskizun bakoitza desberdina da, eta gauzak aldatu aldira. Eta bataren baten suarekin alarmak jo zuen leku batean, justo goien detektore bat zeuelako, eta hasi zalako alarma jotzen, eskerrak ikuskizunaren bukaera zala, eta hor utzi geldula, azkenengo musika izango baliz bezala, baina gauzak gertatu aldira, zorionez, oraindik ez dut gauza larregirik egin, baina bueno. Eta ez daitela zauritu. Eta ez daitela gertatu. Eta zein da, ez dakit, zein da zeuk, imaginatzen da gainera urte asko daroazuz, mago profesionala zara, ez dakit, amesten joan zara, bai. Zure ametsak imaginatzen evoluzionatzen ere joan direla, ambizio puntu bat ere izango dozu, seguro. Bai, bueno. Baina ez dakit orokorrean zein da mago batek, edo zure kasuan zeuk, amesten dozun ikuskizuna, holane, ikuskizunik handiena edo. Txikian entzanean ametsa zen magia egitea jendearen aurrean, gero amesten dozu zeure ikuskizun bategaz, magia ikuskizun bategaz jendearen aurrean egitea, gero dinozu, egongo zan ondo, Arriaga Antzokian egitean, eta azkenean, pausuz pausu, gauza horrek betetzen zoaz, eta ja Las Vegasera joatea, beste falta jata. Joango zara, seguro, laster? Joan egin naz, baina bakarrik ikusteko. Baina ametzen kontua dinozula, gauza raroa pasatu zait gaur gauean, behitu, Ametxe egin duzu gaur gauean aldatu. Bai. Ene barriro. Jarro horrela biatzamarra. Akabo. Bai, eta hartu horrela hau.
Nik gaur gauean, amets bategaz esnatu naz, iserritan, amets arrarua izan da, karta bategaz amestu dudalako. Tardun, korrikan, gauza bat egin dut. Hau ez da, lehengo baraja. Beste bat da. Ze gauza bat egin dut. Karta guztiak atera dudaz, eta amestu dudan karta, buelta monda sartu dut barruan, itxi, eta berriro kutxaren barruan, hor jarri dut. Kontua zein da, batzutan, esnatzen zarenean ametsak garbi dekosuz, baina gero ahaztu iten dira. Ari nahazten dira baina. Eta ez dugu goratzen zehatz mehaz ze karta emon dudan buelta hor barruan, ez da non jarri dudan bere. Baina, zehatuko gara, esperimentu bat egiten. Imaginatu amesten zauzela, eta karta baten amesten dozula. Pokerreko karta bat. Gero ez esan 2 de oros. Bale? Ulertuta? Karta kontuetan ez nazo suabila ni, Ez dakit ondo diferentziatuko da, baina hori ulertu. Hori bai, ez da? Bale, bai, imaginatu, zuk bai amets hori eukidozula eta karta hori buelta monda jartzen dozula barajan. Ze karta izango zen? Nik esan behar dut? Hombre, bestela ez da bentzungo etxean. Ez dakit... Osa, gauza, esan dozut pentsatzeko, eta jarri dozu aurpegia de badaukat, eta galetzen dozunean, esan dozu, ez dakit, edo badakizu, edo ez dakizu. Esango ditut karta bat esango ditut. Ez dakit hau ondo ateako dan, bale? Hori argi geratu behar da. Ez que, hau konpintze barik nago. Hori konpintze barik, seguro. Claro. Bueno, venga, treboleko bi edo olakoren bat. Treboleko bi. Hori existitzen, ez da? Ba, existitu, baina zer gaitik hori. Ez dakit. A ver, nik aurrez dut ametxo hori eukin. Zuta ametxo, raroak daukazu. Bale, karrina. Gauza bat tengo. Argi eta garbi. Hau, zabalduko astiro. Zein esan dut? Trebol biko... Trebol bi, bale. Trebol bi, ez dakit trebol euskera esaten da. Irusta. Irusta, ia da. Hartu beze eskutxa, begiratu ez dagoela kontu arrarorik edo, berriro. Bale. Karta pasako dodaz. Eta ikusten baldin badago bat buelta monda egon beharko zan, ze gauean jarri dut, ikusiko dugu zein da, bale? Eta kasualidades izango da, nik esan dutzu dana, Ba, ez dakit nondi gehatu dan, baina, abitu, hortxe, eta ez dago besteik, ez da? Ba, mesedez, hartuko dugu astiro, eta karta hau, ez duzu sinistuko, baina hain justu. Venga, Tor. Flipas. Claro que flipo, flipatu dut, eta? Neupe bai. Osa, kasualidades, amestu dugu karta bera. Eta orain, Jon, jarraitu elkarrizketagaz. Ai, la leche, bueno, ez dakit, ni horlakoak egia esan gelditzen az flipatu, eta ez dakit horlakoak erabilizan duzuzan kalean edo tabernaren baten. Ligatzeko, ez da? Ligatzeko! Horretara joan ninduan. Habitu, ni pasatzen jatan, nire kuadrillakoek, zaten ustien, aizu, behitu, Juan neska hoien gana, egin magia, eta gero ja guk egingo dugu bestia. Magia egin, eta gero ja, zuk kanpura. Osea, que eurek magiarik ez zuten behar, barruko magiarik ligatzeko? Bueno, bakoitzak bere trukoa ditu. Baina, seguro erabilizan duzula. Bueno. Baina, ez dugu esango ligatzeko. Bale, horra joan guran, baina behintzat divertitzeko kalean oso divertigarri izan da. Niko goratzeko eta espaldi taberna batean Bilbon egin zen zutela, bilete bat sartu, handiago bat atera, horrek joko asko mango. Gogoratzen da gainera, 2010an izan zen hori. Bai, Bai, aurreko gunean begiratzen, noiz izan zen 2010an. 10 urte. Ni baino beto gogoratzen duzu. 10 urte. Aspalditik ezagutzen dugu elkar. Bueno, niri aurrekoan Etxebarriko Eleder Mago gazteak, tipo gaztetxo bat da, eta berak, kasualidades, berak ni elkarrizketatu ninduan bere unibertsitateko irakasgai baterako. Eta elkarrizketatzera torri zan, eta kasualidades anetzara, zu magoa zara, horretan hasi zara, behira, laster torregaz egongo naz, esan zuta, hombre, galdetu iozu, ia non ikusten dauan, edo ia mago bezala ikusten dauan bere burua 50 60 urte dituanean. Eta galdetuko dutzat. Galdera zaila, zenik askotan galdetu dutxot hori nire buruari, nola ikusiko nintzen ni 60 urtegaz magia egiten ikusten naz, edo ez, egia esan ez dut planteatzen. Nik ointxe bertan egunean bizinaz, bai daukadazala ideia barriak etorkizunean egiteko, uki bat dituzu ideia batzu, zer ez dela estankatu iten zara, orduan ideiak baditut aurrerantzan egiteko, baina 60 urte arte asko faltaia eta oraindik, behaz oraindik ez dakit zelan izango zen nire magia. Baina nik uste dut magiaz bebai bizian lana oraindik.
Bai, ez dozu uste, niri zenbat bider esan deuztien tor. Ez dozu uste magia ere bada edo farandula mundua, ez dala gaurko ogi biharko gozen? Bai, bolatin jeru, ez da? Hori ba. Orduan aurreztu beharko dozu, agian 60 urtegaz magia egiten, ez basabiz, baina gaur egun horretaz abiz, orduan aurreztu egin beharko dozu, planen bat izango dozu. Bai, bueno, azkenean profesionala egiten zarenean ez da bakarrik ikuskizuneko kontua, baizik eta etxeko kontuak bai horretatik atera behar direla, orduan, bueno, zailagoa da, afizioa danean dana polita, eta profesionala danean gauza batzuk zorrotz eraman barituzu eta tontakeri barik, baina, bueno, ni posin nau, eta hori da garrantzitsuena. Hori da importantena. Eta amaitzeko, nik duda bat daukat. Askotan, ez dakizula desberdintzen mago bat, noiz den mago eta noiz den, kasu honetan, noizaren tor eta noizaren aitor. Por cierto, izenarekin askorik ezinan komplikatu, Ez, larra askorik ez. Askorik ez. Orduan, ez dakit mago izateak zer emoten deutzan, torrek zer emoten deutzan aitorri, eta alderantziz? Bueno, egia esan ni txikitatik oso lotxati izan naz, eta magiak lagundu dozte lotxa hori garaitzeko edo aurrera pausua emoteko. Eta orduan azkenean, ni estenatoki batean nagonean, ni naz, baina nire beste aurpegi bat izango baliz bezala. Naz ni, baina estenatokian. Eta estenatokitik jaisterakoan, naz ni, baina estenatokitik kanpo. Adibidez, nire ama irakaslea da, eta berak esaten duztan pardina pasatzen dagoela berari. Bera, klase emoten dauanean, bera da, baina klase emoten. Ez dauka pertsonai bat, da bera klase emoten. Eta bera horrelakoa da, klase emoten dauanean. Gero etxean beste modu batean da, eta kalean beste modu batean. Azkenean da, zu zeu, baina hainbat lekutan, diferente portatzen zarela edo. Eta iritsiko da eguna, tor eta aitor gauza bera izango dela, ez da? Edo oso desberdinak igual. Edo oso diferenteak. Igual, akaso? Bueno, horretarako, itxaron beharko dugu, urte batzu jarraitu beharko zaitugu, zure magiaz gozatu beharko dugu, orain gozatu dugu modua. Bueno, ez dakit ikusleak gozatu dagoen, nik askorik ez, nik flipatu egin duelako. Negue, bai. Eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.